Ihesodi zaharrak zigortuko ditu. 2012ko uztailetik aurrera, autorik zaharrenak ezingo dira sartu herrialde osoko 8 hirien erdigunetan. 2004a baino lehen erositako motorrak kanpora eta baita 97a baino lehen egindako autoak ere, eta horrela egun arazorik gabe dabiltzaten 10 milioi autori hilabete gutxi barru ezarriko diete debekua. Parisen sartzea debekatzen badiguten nola banatuko ditugu merkantziak dio banatzaile batek, bere etorkizunaz kezkatuta. Oinezkoen artean berriz denak ados neurriarekin. Ez dago txarto, kutsadura handiegia dugulako Parisen. Arazo bat dago ordea, gidari batzuk auto berria erostera behartuta egongo direla. Neurria baztertzailea dela diote sektorean lan egiten duten profesionalek, azkenean hirien erdigunetatik errekurtso gutxien duten pertsonak ateratzeko besterik ez duelako balio. Gogoratu, hurrengo urteko uztailetik aurrera auto zaharrak Frantziako hiri erdigunetan debekatuta, eta debekua errespetatzen ez duenarentzat 71 euroko izunak izango dira.